justu bigune horretan, eskerretan, sartzen da apur bat. Baiara horretatik edo basotik? Basotik. Baina. Eta orduan, adi, hau da. Zorgain. Bai, gara, noski, zorgain dago bestaldean. Gaude? Hemen, Bidea? hemendik, Urkiaga mendatea, eta hemendik ez dakit, nola? Jerre Amaika? Non dago, hemen, igoko gara? Eta Jerre Amaika? Bueno, eta bukatuko dugu, non, ze partean, hemen? Apur bat berago, igual. Bai. Ez dakit probatzen baita. Igual dugu piztinetan, zagardoarekin eta Silentzio batean gaude, zuen gorputzen Ufete zuekin gaude. Kontuz, Iñaki, kontuz. Banoa. Iñaki, no sé, Kontuz, Iñaki, Hori, bai. Eta arrobi hori, dago? Arrobi hori. Zer da? UGTren zuzendaria. Hemen ikusten dugu. Arrobia kantera. Bai, badago. Amatuko dut. Hemen